Lagunok hemen nau, eltan oraingo honetan, bai aurpegia, bai neure ordenagailuko eskritorio ikusten nahi zanatera itxaretan Platonen alegoria txiki honekin, duela aste pare bat ikusi nola Twitterren, eta esan nuen, hostia, argazki itxela, salvapantailaz jartzeko, baina bueno. Gaur ez nator hau kontatzera, egia esan da pizkat arraro, igual ikusten nauzuela aurpegia, baina bueno. Gauza oso berezi bat natorkizuet kontatzera gaurko egun honetan. Eta, bueno, beste egunean hitz egiten, eta abar, beste egunean dolaia aste bat edo, aste eta zeo zer, kimerauntzira proposamen bat heldu zen, Call of Duty B, esaten dut Call of Duty B, osea, duela Call of Duty B, esaten dut Call of Duty B, vale? Osea, Call of Duty bat, Call of Duty B. Eta eroia torre zen Call of Duty iru, eta eroia urrengoko saga guztiak. Ba, bueno, heldu zen proposamen bat, gemirauntzira egitearena Call of Duty Biko torneotxo bat, eta, bueno, gora bera pentsatzen, eta hitz egiten egon gara, eta azkenean pentsatu dugu aurra ere eramatea, vale? Nik eramango dut gutxi gora bera, eta pentsakora egon gara, eta hori, aurrera egingo dugu, eta horregatik da bideo hau, kontatzeko zer izango den premioa, eta, bueno, noiz gutxi gora bera du pentsatzen ari nahiz oraindik egia zen, oraindik ez daukat oso exaktuki, baina, bueno, denbora emon, bale? Hori. Pizkat oraindik denbora behar dut, baina ja zuek informatzen joateko eta ja oran pizka bat inskripzio epea edo zabaltzeko. Orduan, Call of Duty bi beharko duzue, argi eta garbi, ez baduzue lasai, gero komentatuko dizuet nola lortu. Orduan, premioatik hasiko naiz adibidez igual, premio izango da gure zerbitzarian edo prestatzen ari garen Minecraft zerbitzarian, lagundu ahal izatea, gauzak eraikitzen eta bar, bizko bat, gainera hori nire ustez ondo etorliko da, zeren eta guk kanpo den pertsona bat ikusi ahal izango du, eta bere usteak eman, ez? Hau da, guko erabatera pentsatzen dugu, gaude egiten erabatean pentsatu serbidorea, eta kanpoko bat etortzea guri laguntzera, nire ustez egokia da, bera benetan guk transmititu nahi duguna benetan urbiltzen zaion, beste osat edo esateko hau hobeto, beste hau, edo hau bendatzen dizuet, edo nire ustez hogeia gustatuko du, zergatik ez den hau egiten, bueno, en fin, holako gauzak, ez nez zoitzetatik joango. Orduan, premio hori izango da, zerbitzarian lagundu ahal izatea, eta horretarako beharko duzu Call of Duty bia, eta, a ber, bi aste emango ditut bi aste emango ditut inskripzioetarako, bale? Inskribatzeko, bidali behar duzuen niri, behan deskripzioan utziko dut korrea, landa ere utziko dut hor bideoan, hortik betik edo nonbaiten agertuko da, notatxo bat esaten duena nire elbide elektronikoa, labotegiliam3@gmail.com, eta hor bidali behar didazue elbide kontaktu bat, korreo elektroniko bat zuekin hitz egiteko. Horan irabazten baduzue, esaten dizuet, eta empatea egotekotan, edo galtzekotan, edo nena edakoa, komentatzen dizuet, holan, nik hortik komentatuko dizuet noiz tokatzen zaizuen partidak eta abar egitea. Pentsatuko dut, orain partidetaz goratzen nahi zela, pentsatuko dut ere ingo dugun guztia arratsalde batetan, pare bat egunetan, edo beste jendea dagoen kantitatearen arabera. Orduan, hori, elbide elektroniko bat nik zuekin kontaktatzeko, eta baita ere Call of Dutyan edo erabiltzen duzuen usuarioa edo izena, bale? Hori sartzen zaret, behin jokoan sartzen zaretela,
dago opzioetan, multijogalarien opzioetan ustu dela pestaña, eta hor aldatu aldezakezue soldaduaren izena esan dezakegu, bale? Automatikoki dator un nou soldier, baina zuek aldatu dezakezu, beraz, jarriko diozuena edo erabiltzen duzuena ere mezuan bidali nik jakiteko zein soldatu zareten eta oran irabazten duena, nik izena ikusiko dudanez, nik egingo dut hor tablatxo batuk, ol Excel bat eta bar, eta hor notatzen joango naiz gauzak, eta holan irabazten duena harreri nik izango dut hor elbidea eta izena, ez zelo horretan ez, eta holan fulanito ez dakit, Patxi adibidez, Patxi, elbide hau, bale, bere irabazi duena, ez elbide horretara bideko du mezua. Baina, izu, lagundu irabazi duzuela. Zer gehiago, a ber, ez dakigu, ez dakit horrekin duik bez oso ezaktuki, edo deathmatch, edo talde burruk esango den, bale? Jendearen arabera baita ere, jende asko apuntatzen bada, taldeko partidak izango dira, taldez, eta lan taldez joango naiz kentzen, jendea, plus, eta talde bat geratzen denean, basurazki deathmatch bat haien artean ikusteko nor geratzen den lehenengo, bigarren, hirugarren eta bar. Gero zer gehiago, partida bakoitzeko oraindik ez dakit oso ondo zenbat jende jolastuko dugun, nire konexio kaka potronetan. Nik uste dut 10 pertsona edo ondoin izango dugula jolastu. Nik uste, jakin dezazuen, nik be partatuko dudala. Hala banda ere, gustatuko ditzaike partidak edo grabatzea, eta holan pixka bat hori, gero, konkurso maitzen dena, pizka bat, holan, bideo bat egiteko, pizka bat ikusteko, eta, esperientzia kontatzeko bez. Orduan, hori, joder, orain, kobratu nahiz, hostia, pintza joan zaidala. 10 jokalerin ikuste ahal izango dugula nahiko ondo, ikusiko dugu lehenengo partidetan. Lajarekin badoa, urrengo partidan murriztuko dut 8, oso txarto badoa moztu partida hori momentu horretan, eta jende kantitatea murriztu, eta hori, 8 edo 6 ez dakit ikusiko dugu. Nik uste dut, normalean, orain lehen baino pizko bat konexio behagoa daukat, eta lehen Minecrafta 5 pertsonekin justu, baina ondo. Beraz nik uste dut 7 edo 8 pertsona nahiko ondo jolastuko izango dugula. Gaina kontuan hartuta jokoa nahiko zaharra dela, ez dut uste errekurtso gehiagi eskatuko duenik, baina partida montako ustut ja saldu dudala, ez dakitela oso ondo zer edo, nola izango den, premia saldu dut, eta jarriko den servidoreen izango da gamerautzia baita lehortik beti kutsiko dut, bale? Gamerautzia, gamerautzia.com, eta kontraseina batekin ere jarriko dut inor sartu ez dadila, bale? Kontraseina hori izango da 123, baina mesedez bakarrik sartu zaitezte tokatzen zaizuenean. Mesedez, ez dut inor egotea nahi hor, plaf, kanporatzen bestea sartu alizateko. Beste gauza bat, onartuko dut ere egotea joko barruan ahozko txata, bale? Baina ahozko txata da denarako. Ez dut onartuko ahozko txataren bidez txorradak egitea. Txorradak esaten dut egotea soinu arraroak egiten, egotea ergerarena egiten eta alakoak. Ahozko txata jokoetan, shooterretan, asko nabaritzen da erabiltzen danea, bale? Ahozko txata da komunikatzeko, ez idazten egoteko teklatorekin jolasten ari naizen bitartean. Nik esan dut jolasten ari naizen bitartean
nik lehenengo pertsona erabiltzen dut, baina esan nahi dudana da guztiok, joko bateko, joko horretako usuario guztiek. Eta hori erabiltzen denean, nabaritzen da nola talde hori hobetu egiten duen. Gerretan, shooterretan, gerretan bezala, komunikazioa oso garrantzitsua darako, bale? Ordun, mesedez eskatzen dut. Ez erabili hauskotxata olako tontokeriak egiteko, mesedez. Bestela, entzuten dudan lehenengo tontokeriari hartu eta hauskotxata moztu egingo dut. Baita ere, norbait kesatzen bada ere, berdina, hartu eta moztu. Nik, norbait momentu batetan hor jolazten gaude, txiste bat bota, bueno, nik edo beste donor egin dezake, baina tontokerietarako ez, mesedez. Orduan, repaso txikitxo bat, nire elbidea, rautegilia@gmail.com, eta horra bidali de elbide kontaktu bat eta Call of Dutyan ebertzen duzuen izena. Ez dakik oso izango den deathmatch edo taldeko burrukak, ziurazki 10 pertsonetako partidak, hau da, 5 edo 5 talde bakoitzeko, da horrelako zer, talde eta kuadizatekotan, premia zerbitzarian, euskal zerbitzarian laguntzea, eta uste dut hori dela gutxi gora bera guztia. Hau izan da bideoa, espero duzuen guztoko esatea, espero dute animatzen zeituzte dalako, zuei eta zuek gero zuen kidei komentatzea eta animatzea, bale? Gogoratu 2 aste. 2 aste igual datorren astelenetik aurrera 2 aste, saiatuko naiz gaur errenderizatzen bihar igotzen, edo horrelako zer, edo ja albadut gaur gauean nigo, eta hori, astelenetik aurrera 2 aste izena emateko. Eta besterik gabe, espero dute gustuko esatea, animatzea, eta ikusiko gara Call of Duty bian bizitzen ematen. Urrengo artela kaio!